iberroso oso diferentia. Oin ez dakiz hobeto dagoen, erotxartua dagoen. Baina Eibar politxasa. Ayuntamentua izala, atxo txapenek, laro eta mazortzi ero, beratzireun inguruan, egin zuen. Hori egin aurretik, errek Eibaren dana pasatzen zuen, errek, errek, maltzaraino libre, libre, tota. Hau duen musagia, ez da? Musagia. Bai. Da, hamen, basarri bat. Da gero, hamen onduan, beste etxe bat, etxia. Da, agero zan, tallarra, azpixan, eken, almazena. Fabrika de limaz. Da, erdi zan, kioskua. Ederra gainera, Barrukizara joateko alagotxe aldapia kaso, io biesan, gu joateko, barrenkalia. Da gero hor markezko etxia euan. Nistau barrenkalerik, barrenkalia jaixotzen zuen, oine badaupa hori garaji hori serian. Lizarralde? Lizarralde garajia. Antxe inguru jaixotzen zuen barrenkalia. Barrenkalia nio zan, ni pentsatzen dut ekibukuta espanao, esto Karlisten zentrua. Eskulmako aldeik bat zen farmazia. Gero jeban hori zer hori, hori bazar pakita. Gero jeban tapizero bat erdan duen bat domeke. Eta gizu ambulateri zua zelan dagoan, hor parien etxeak egin ditzue, bolerako etxe baina. Hor euan etxe eder, palazi indianokoa. Da gutetze eban, gero, atzek aldera, hori hauztazin jo eta badare ba, hori indabena. Horretan otzian, indianeko hortua. Abota beze benin bera, etxe zora garrisa. Gaur izan azan ez zen lako botatzen. El año 31, urte eban, republikiak, ez da, urte eban hemen lehenengo biderrez. 4 de abrilien gabian hasi zen revolua nibizen itzen inguruen. Plaza de Alfonso 13, ekanan. Da, haxeken due ben, ango txalua, da ipini ben, Plaza de la República. Gerriak urte banean nik zen, amala urte urte ontsen kumplituta. Ni San Pedro egunekua naiz, eta 18 de Julian hasi zen. Nio pezegitxan, ozer, da gero, alta beste militara gan mobidu biziala eta bestean preso hartu zitsuera da bazizan gertzia behotzen. Gure txak, benga urten badatoz, da badatoz, zan ba, militarrak eta datozenak. Refugio eba man errekan, finitxa erreka, espirazak, joate zuan, gentia. Tunelpian. Da, jentez beteta hola, bombiak aportu guen gaina eta barrua zartu zuan da. Egun da, maiz emelik itxuan, nola Ibertarrak. Tanna aportuta. Eibar zuen, eskombroz beteta. Eskolan balelengo, udaletxean jeuan mojak, honek ospitxaleko moja eken klasia, eta haratxe. Zazpi sortzi bat urtekin gero, frontu izarrera. Eskolatik urtean miriandia, txokolatia eta usartu eta kalera. Jolaztera. Pelotan guke alda leku ustean itxien, no? Pelotan. Edo, senyor Mata. Fronto izarra de, famosua zane. Fronto ederra zane. Ederra. Aztelenan behitxien duen, aztelenan errebotian. Aztelenan orduan, gaur pelotak prepara behitxe itxue, baina aztelenan orduan pelota itxe zitsuan behitxa. Biuntzeko emote itxuen. Orduan zena jente ibarretik arren, bai, gizonaz eta bai andrak, eh? Bai. Raketistak, nire lengu zeina bide bai. Zeba, Sevilla da, Madrid da, Barcelona da. Iberna, asko ibili zitsua zen, ezka asko ibili zuen raketan. Miguel Gallazzi oso famagoa zuen, ibartarrok txekau Miguel saltzeko, jo, bueno. Undo prepagatzen zuen, nahi. Da, arege partidu asko irabazi itxuan, asko. El año 1945, joan itxuan, egun da bost partidu. Untzago plazan etxen gendun dantzak, balantxek lengoz, mutilak alde bat eta, ozean txikitzak eta nausitzak. Kiesko batekan, musikoen dako. Trikitixia, pasablia, zerare bai, tangoa be bai, da
Erramusak, zer askotxe zen, dantzai, oin moino dantzai, oin dana hori itxen da baina. Ermeren astuen da garunak ez dareko ondezioan, arrokeriak esaten digu bizi naiz palazioan. Palazioan bizi da baina, Andrea diberzinuan, obeleko bilate zulatzen balego ez da zinuan. We'll be right back.